Sinesmen eta ideologietatik haratago, hiriak herritarrin bizileku direlako aukeratu ditu hiriak Euskal Gazteriaren Kontseiluak bake ibilbidea egiteko. Bake eta bizikidetzaren inguruko hausnarketa eginez, denbora ardatzak espazio fisikora eraman ditu Bilbon. Iragana historiaren gordeleku den Alde Zaharrean. Eta gainera, gure hirietako Alde Zaharrak beti izan dute elkar bizikidetzaren tentsio nabariena. Oraina Oteizaren aldaera oboidearen eskulturaren aurrean eta etorkizuna Pedro Arrupe pasarelan. Uste dugulako etorkizunari begiratu behar dugula, guztien artean zubeak eraikiz, hori esan nahi du ulertzen garela, elkar bizi gaitekela. Maite ibilbidean parte hartzera animatu den gazteetako bat da, esperientziak partekatu eta ikuspuntu ezberdinak ezagutzera joan da. Gazteek bake eta bizikidetzaren eraikuntzan presentzia izan behar dutela uste du. Ez dut uste garrantzitsua denik, baizik eta ezinbestekoa. Bakearen ibilbidearen hurrengo zitak azaroaren 20an Gasteizen eta azaroaren 28an Donostian. Mira la tecnicaria y mira,